Lehengo bideo honetan ikusiko ditugu deribatzeko erregela errezenak. Oinarrizkoak dira, gero beranduago etorriko diren beste deribatu batzuk egiteko funtzio konposatuenak. Batzuk ezagunak izango dituzu dagoeneko. Adibidez, nola deribatzen dan funtzio konstantea. Zer da funtzio konstantea? Funtzio konstantea da, xen menpean ez dagoena, adibidez, i berdin bost, ero fx berdin bost. Funtzio hau deribatzeko, kontuan eduki behar duzu, lehengo adierazik dezakezu era honetan, i prima, ero f prima, ero d batekin funtzioaren deribatua, funtzio horren deribatua, 0 da. Funtzio konstante guztien deribatua, 0 da. Hau oso erreza da gogoratzeko. Oso erreza da ere, hurrengo funtzioaren deribatua, x funtzioa. Deribatu behar dugun funtzioa x denean, hau da, i berdin fx, ero x funtzioa deribatu behar dugunean, kontuan eduki behar duzuna da, erregela honek esaten duena, funtzio horren deribatua bat dala. Xen deribatua, x funtzioaren deribatua bat da. Hori erreza izango da. Hurrengoa, ezaguna egingo zaizu fizikan ikusi dozulako, funtzio polinomikoen deribatua. Orain ikusiko duguna, orduan izango da, nola deribatzen dan berretura bat, era honetako berretura bat. Imagina, deribatu behar duzun funtzioa x berriru dala. I berdin, x berriru, funtzioa deribatu behar dozula, funtzio horren deribatua, idaz daiteke era honetan, deribatua x berrirurena, da berretzailea, iru, eta orain berretura berriru idazten dugu, baina berretzaileari bat kentzen diogu. Orduan, 2x karratu izango litzateke, x berriruren deribatua. Ze gertatzen da, berretura horren aurrian konstante bat agertzen bada. Hurrengo erregelak esaten duen moduan. Imagina, deribatu behar duzun funtzioa dela, i berdin bost bider x berriru. Hau da, konstante bat aurrian biderkatzen berreturarekin. Deribatzeko, egin behar duzuna da, konstantea biderkatzen utzi, eta gero deribatu, lehen ikusi dugun erregelaren arabera, deribatu berretura. 2x karratu. Emaitza, ipin dezakezu hasieran zuzenian, 15x karratu dela. Hau ere, segurazki ezaguna egiten zaizu. Orain, etorriko diren erregelak, esaten dutena da, zer egin behar dugu, bi funtzioen arteko batura deribatu behar dugunean, ero biderkadura, ero satidura. Hori da, hurrengo 3 erregela hauetan ikusiko duguna. Zer egingo dugu, bi funtzioen arteko batura danean deribatu behar duguna. Adibidez, erregela honek esaten duen moduan, deribatu behar badot batura bat, era honetakoa, adibidez, x berriru eta 6x karratu, deribatua, funtzioarena, izango da, deribatu batugai bakoitza, eta beraien arteko batura ipini. Kendura gertuko baliz, kendura ipiniko nuke deribatuen artean. Nola ikasi dugu aurreko erregela baten nola deribatzen dan berretura, x berriruren deribatua 3x karratu da, eta 6x karraturen deribatua izango da 6 konstantea bider x karraturen deribatua. Hau da, 12x. Eta era honetan, geratuko litzateke deribatuta eskatutako batura hori. Zer egin behar dugu deribatu behar danean funtzioen arteko biderkadura bat. Erregela honek esaten du. Bi funtzio biderkatzen agertzen badira, erregela honek aipatzen duen moduan, deribazioa egiteko egingo duguna da deribatu biderkagai bat, bider beste funtzioa, beste biderkagaia deribatu gabe. Gehi, lehen deribatu duguna orain ez dugu deribatzen, eta lehen ez duguna deribatu, orain deribatzen dugu. Hori
Hurrengo baten ikusiko dugu beste adibide baten, baina gogoratu txandaka deribatu behar dituzula biderkagai biak. Lehenengo bat eta bestia ez, gehi alderantziz. Zatidura agertuko balitz, bi funtzioen arteko zatidura agertuko balitz, egin beharko zendukena da. Zatidura bat idatzi, nun zenbakitzailean ipiniko dozu. Izendatzailea deribatu gabe, bider zenbakitzailea deribatuta. Ken, kontuz, adi hemen zeinu horrekin, eta orain alderantziz, egin dozunaren alderantzizkoa. Lehen zenbakitzailea deribatu dugunez, orain ez, eta lehen izendatzailea ez dugu deribatu, orain bai. Eta beti zatitzen izendatzailearen karratuarekin. Bueno, hasiko gara deribatu errezak egiten. Ikusten duzu hemen funtzio polinomiko bat agertzen dela. Hau da, funtzioen arteko batuketa eta kenketak agertzen dira. Ikusi dugun moduan, deribazio erregelak esaten duen moduan, funtzio hau deribatzeko, egin behar duguna da deribatu gai bakoitza. Hasiko gara deribatzen 3x karratu, konstantea aurrean utzita eta gero berreturaren deribatua eginez, zuzenean ipin dezakezu 6x, eta orain 6xen deribatua, konstantea 6 eta gero xen deribatua, hau da, bat. Eta amaieran 5, hau da, funtzio konstante baten deribatua. Beraz, emaitza dugu 6x ken 6. Bigarren kasu honetan, egingo duguna da, funtzioa ipiniko dugu beste modu baten errezago erabiltzeko ikasi dugun erregela. Ikasi dugu nola deribatzen den berretura bat. Horregaitik, errodura hauek berretura moduan idatziko ditugu. Eta funtzioaren deribatua izango da berretzailea, eta orain berretura, baina batardi ipini barik, ipiniko dugu batardiken bat. Zuzenian egin dezakezu eragiketa, berretzailea berriro, bigarren funtzioa deribatu dugu hau, eta gero deribatzen dugu funtzio hau. Bigarren funtzioa deribatzeko, berretura bat denez, bat eren berretzailea, eta berretura idatzi, baina orain berretzaileari bat kenduta. Geratzen dena da, bat erdi, x ber minus bat erdi. Gehi bat eren, x ber minus bi eren. Orain, berretzaile negatiborik ez usteko azken emaitzan, berretzaile negatibo guztiak izendatzailean idazten dira, eta era honetan geratzen da. Baina, hasieran funtzioa etorri denez errodurakin, eta ez berreturakin, idatziko dugu guk ere, berretura guztiak, errodura moduan. Eta hau izango da funtzio horren deribatua. Bueno, hemen kasu honetan funtzio honetan aldaketa bat egingo dugu. Funtzioa deribatzeko beste modu errezago baten. Ikusten duzu zatiketa bat agertzen dela funtzioan, eta zatiketaren izendatzailean biderkadura bat. Baina errezago deribatzen dugu kontuan hartuta beko biderkadura idatzi aldogula berretura moduan. Hau da, bat, zati x ber, bat erdi gehi bat, 3 erdi. Eta kontuan hartuta izendatzailean agertzen den berretura hori modu negatiboan ipini daitekela, gure funtzioak orain hartu duen itxura beste bat da, errezagoa deribatzeko. Eta deribatuko dugu funtzio hau berreturak deribatzen diren moduan. Hau da, berretzailea ipiniz, eta berretura berriro idazten, baina hemen berretzailean berretzaileak bat ipinita. Hau da,
geratzen da minus iru erdi, x ber minus bost erdi. Hau da, minus iru zati, bi bider x ber bost erdi. Errodura moduan ipintzen badugu geratzen da berretura hori, geratzen da errokarratu x ber bost. Oraindik simplifikatuago ipini daiteke emaitza, minus iru zati, bi, ikusten duzulez, x ber bost dalez x ber lau bider x, erroketatik kanpo idaz dezakegu x karratu, eta barruan beste x bat utzi. Hori izango litzateke azken emaitza. Orain, ikusiko dugu hurrengo adibide honetan, ikusten da daukagula funtzio bat eta beste funtzio bat den arteko zatidura. Nola deribatzen dugu funtzio hau? Funtzio honen deribatua zatiketaren erregelari jarraituta izango da. Izendatzailean ipini behar dugu funtzioaren izendatzaileak duen karratua. Eta hasiko gara. Izendatzailea deribatu gabe ipintzen. Bider, deribatzen dugu zenbakitzailea. Orain kontuz, ken, eta alderantziz, deribatzen dugu izendatzailea, eta orain da zenbakitzailea deribatu gabe uzten duguna. Badaukagu hemen zer egin behar dugun. Orain, aurreko talean ipinitako aginduak. X karratu ken bat, hori ez dugu deribatu behar. Bider deribatua x karratu gehi batena, hori 2x da, 2x gehi 0. Ken, eta orain deribatu behar dugu x karratu ken bat. Deribatua 2x da. Eta x karratu gehi bat ez dugu deribatu behar. Zatitzailean ipini behar dugu, lehen ipinite eduki duguna, x karratu ken bat, berbi. Orain bakarrik eragiketak egin behar ditugu. Bukatu dugu deribazioarekin. Zailena egin dugu. Orain, eragiketak eginez, garapenak, 2x berriru, ken 2x, ken 2x berriru, ken 2x. Zati, x karratu ken bat, berbi. 2x berriru, ken 2x berriru, elkarrekin ezabatzen dira, ken lau x, zati, x, karratu, ken bat, berbi. Hori da, azken emaitza. Oso adibide antzekoa dugu hemen. Bi funtzioen arteko deribatua, bi funtzioen arteko zatiduraren deribatua parkatu egin behar dugu. Beti egiten dugu bardin, ezaztu, ipini behar dugula, izendatzailearen karratua, kasu honetan x karratu. Izendatzailea deribatu gabe. Bider, zenbakitzailea deribatuta. Gero deribatuko dugu, prisa barik. Hobeto da ipini zer egin behar dugun, eta gero, pauso guztia garatzen joan, pixkana-pixkanaka. Erain, ken, ezaztu, beti ken ipini behar dozula, eta alderantziz. Egin behar dozuna da, deribatu behar dozu, lehen ez dozuna deribatu, hau da, x hori, bider, eta orain, deribatu dozun guztia, deribatu gabe idatzi. Baina, lehen esan dugun moduan, baturak eta kendurak, parentesi artean gordeta joan behar dira. Bueno, zer egin behar dugu orduan? X biderkatu behar dugu polinomio honen deribatuarekin.
Zein da polinomio honen deribatua? Parentesi baten barruan gorde behar dugu, gehi bat baino gehiago izango da, eta deribatzen dugu. 3x karratu, gehi 6x, ken 5. Ken, eta orain deribatu behar dugu x. Bere deribatua bat da. Eta parentesi hau deribatu gabe idatziko dugu. 3x karratu, ken 5x, gehi 3. Deribazioa eginda dago, eragiketak geratzen dira bakarrik. Hasten gara biderkatzen, parentesiarekin, 3x berriro, gehi 6x karratu, ken 5x, ken ikurrak aldatuz doaz, minus batekin biderkatuta dagoelako dana, eta gai antzekoen arteko eragiketak egin 3x berriru, ken x berriru. 2x berriru. 6x karratu, ken 3x karratu, gehi 3x karratu, ken 5x, gehi 5x, 0, eta ken 3. Zatituta x karraturekin.